egun hon, eta ongi etorri Brinetako Salestar ikastetxea. Gaurkoan, enpresa desberdin bat biziko dugu eta eskolako produktuen berri emango dizuegu elkarrizketa txiki batzuen bitartez, nik Ekin Elegorburuk eta kameretan dagoen Oier Arrutik. Lehenengo postua Goitibieraz Ixona da, eta hemen ditugu Iban eta Erlantz, Goitibieran enpresako ordezkari bezala. Nola okurritu zuten ideia bitia? Esan ziguten errodak intzatzeitzeko lozatzen mulitzi zana eta Goitibera pentsatu dut. Eta errentabilitatea zizuten? Bai, dana gugin dugu, erroda bakarrik ezitu eta beste guztia gugin dugu. Eta materialak bueno, gustatu zaizute guztia eta hori importantian azkenian ez. Eskerrik asko. Badirudi Goitibera asko sortzen nahi direla eskola hontan, baina oraindik ez dakit ondo ulertu dugun Goitibera zer den. Eta hemen drip lateraleko mutilek azalduko dute, ezta? Zer da Goitibera bat? Es como una bici así para bajar tus fiestas. Hemen ditugu SR-ko taldekideak eta galdera batzuk egingo dizkiegu gaien enpresei buruz. Lehenik eta behin, zergatik hasi zinen desila? Pentsatzen ari merkatuan ikusten genuen mentzako batez ere nahi genuela pentsatu egin, baina ikusten duen genuen proportzia orduan ja badakigu nahiz eta ondu da, nahiz eta txiken izatetan, aliagula nua guentzako ere balio dute. Eta orduan ere marrazkinak jarri ditzazkegu eta gero ere umeak batez ere dauzkaten arazoekin, hau da batzuk superarrabak eta sekuna da batez ere marrazkiekin eta superere marrazkiekin jarri eta horrela bere konfiantzia ahonditzen ikuten da eta hau da mentalki edo hobeto sentidu dut. Oso proiektu polita da, eta ze material erabilitu zute hau iteko? Batez ere altzairua. Eta gero ere soldadura batzuk erabili ditugu, tornillo batzuk hemen jarri dizkiogu gurpietarako. Eta gero ere hauek bizikletaren tatik hartu ditugu eta eje batean, hau eje bat da eta hau bestea tamainaren batik. Eta horrela geratzen da. Oso horrekin aditzen zait eta zorionak eta eskerrik asko elkarrizketagatik. Bueno, ja pagina bat ikusi ditu, baina guain tokatzaile laser motor. Ez barkatu, laser motor. A ber, zer da lana, zer da? Bueno, egin dugu kotxe elektriko bat, bateria bat jarri diogu eta kargatzen dana eguzki panelen bidez. Bale, oainguan hemen gaude Disk Industrial Security. Hemen daukau behien proiektuotako bat. Eta, a ber, esaia zuen, zer da hau? Esto es un proyecto de una maqueta de 3 ejes que se utilizan en los procesos de fabricación, por ejemplo, un llenado de Coca-Cola, como explicará luego mi compañero, en el que con un autómata de PLC industrial controlamos esta maqueta que a través de una pantalla con unos botones para controlar para que vaya hacia arriba, hacia abajo, y por internet con un router, que todos conocemos lo que es un router, se conecta a la maqueta y podemos controlarla como nosotros queramos. Esto es un carrito, ¿vale? De la compra que sirve para ayudar a personas mayores y a personas que no pueden llevar mucho peso. Lo que es el carrito sería algo así, y nosotros aquí el prototipo lo hemos hecho a base de Legos. La parte de abajo que va a tener aquí, que es una cajita donde va a estar el motor con la batería y con las gomas que va a llevar las ruedas que van a tirar. Viniloak, bale, kamisetetan eta... Kamisetetan, boltsak... Bueno, maskarilletan ere, baina... Bueno, notamos el producto listo y también pegatina. Pues bueno, Brooke, ¿a qué se dedica la empresa? Pues somos una empresa de encuadernación artesanal, ¿vale? Todo lo hacemos desde cero. Todos nuestros cuadernos, porque nos especializamos en cuadernos solo, nada de agendas, solo cuadernos. Son
cosidos. Y de tapa dura, creo que lo que más nos caracteriza son que nuestros cuadernos, nuestras tapas están recubiertas por telas reutilizadas. Es decir, antes esto era un pantalón, una falda, una blusa, un polo. Tenemos dos tipos de tamaños, que son el A4 y el A5. Todos los A5 cuestan 15, todos los A4 cuestan 18, pero el A4 en acuarela, que es un papel especial, cuesta 20. Tenemos tres tipos de libros, que es, libros, que son de dibujo, composición y escritura. Oain gontan gaude Igneo Art enpresakin, eta hemen dauzkau linoliozko lan batzuk, gai esplikatu egote dain, nola induten hau dana, baina, esplikatu jazte, berrauz danak nola indezu. Y esto al principio es una plancha grande, ¿no? Así plana como esto. Y cuando tienes el diseño, pues lo pasas con la gubia. Y con esto lo vas tallando poco a poco. Y pues vas haciendo el contorno y la forma. Y cuando esté listo, en una plancha pones tinta. Y con el rodillo pues coges la tinta y lo entintas. Cuando esté listo, pones la imagen así y el papel encima. Y mediante presión pues lo vas girando y la imagen se transfiere al papel. Bueno, oraingoan grafikagintzan mundutik segitzen, maske taldekoak ditugu, maskarillak antolatzeko armairu moduko batzuk egin dituztenak, eta konta iguzu, zertan datza ideia horoko? Beira, gure enpresa da, armaio batzuk ditugu, maskarilla jasotzeko, zuk esan duzun bezala, eta aparte ditugu ere bai funda batzuk, daudela bai paperazkuak, bai plastikozkuak, hau izango zen, maskarilla doblatu, fundan sartu, hola itxi, eta gero hemen, etxian maskarillak organizauta eukitzeko pixkat. Osea, jendeekin hitz egiten egon eta hor mailan gainen uste ditu armaio batian ez dakitze. Hau zarren hola ustezu, eta mentza familiko dana daka erabiltzea eta nik uste txukuno dela. Eta zein izango zen urrengo pausua? Proiektoren urrengo pausua? Nahige pentsatzen adibidez armaio mota ezberdin gehiago ateatzean, forma ezberdinekin. Bai, erakargarri jo izatea, eta ere bai barnizauta eta pintauta era ezberdineta eta diseinu ezberdinekin pixkat. Baina guendikan desarroitzea. Eskerrik asko zuen denboragatik. Azkeneko postua grafikagintzako Petit Lifena da, eta konta iguztuen eskak, zertan oinarritu zarete hau aurrera emateko? Hasierako ideia izan zen, Tamagotchi edo Generación Z Tamagotchi ez duela ezagutzen, POU mobilan da ona, egin landatzeko. Osea, erresponsabilizatu, hola pixkat. Eta gure publiko objektiboa da, sobre todo, infantila. Osea, 5 urte, 14 urte, hortikan. Eta indeguna da, diseinu bat, pixkatola infantila, eta hemen garrantzitsuena izan da erresponsabilitatea erakustea umei landarekin. Eta horrela ere, medioambienteakin hola pixkat dakau kambio klimatikoakin eta guztia da arazo guztioi hola kontzientziatzeko pixkat, eta horregatik dakau etiketa jartzen hola crea una pequeña vida, ze landareak azkenean bizitza dira. Eta azken fineak zuen grafikatik etorrita, azkenean nahiz eta proiektu bat sortu behar izan, diseinuan zentratu zaite batez ere, ez? Bai, eta zer nolako garrantzia eman diozu diseinuari? Esan dizuten bezala diseinua da infantila, eta hemen ikusten duten bezala pakainina da etxea bezala, hemen estanda egin duguna izan da etxe asko bezala bila bat izango balitz bezala. Osea, importantzia eman diogu, bai landare aldiai, bai bisualki zerbait infantila guztia. Eta sostenibilitateari buruz, materialak eta erabiltzenak sostenibilitate barruan daude, eh? Bai, sostenibilitatea eta gainea birziklatzeko onak, berrerabiltzeko, ze etxe hau landatuta dakazunean eta dena, etxe hau berrerabili daiteke margotzeko, etxea dekoratzeko, nahazu nahiteko. Oso ideia polita eta etorkizun handia ikusten diot. Eskerrik asko zuen denboragatik eta animo.